Zaharreko 32. domekia. Jangoikoa da bere tarrei iristen jakin jakinduria. Jangoikoa eta gutako bakotza maite gaitu. Bere semeetara maitea gara. Emote eta bizidan bere maitasunaren hartzaileak. Liturgia urtearen amairan gaoz eta maitasun hori betirako. Mugabako dala jakin dugu, eta ez dala bizitza horretarako edo beste bizitzarako, bizitza osorako baino. Ez da eta sekula baitzen. Oraintxe bertan hasi eta bizi behar dugun osotasunean, hori eta ez bizirik irauten saiatu bakarrik. Entzun barri dugun jakinduriako irakurgaiak erakutsi duzkunez, juduek ganorazko bizimodua eben, jainkoak beren ideiari eta euren ohiturari erlijiosari leiale utziz. Eta jainkoa, jakinduria deitzen dabe, izen antzematen ari diran balio nagusiaren izena emonez. Honezek dira jangoikoari egosten deutzezan ezaugarriak diztiratsua da. Bila dabiltzenek aurkitu egiten dabe, atarian eserita dago. Berari buruz gogo eta egitea zuhurtzia da, duin diraren bila dabil judeuek, Egiptoko bizimodu batzen badakie ezin direla edo zelan bizi. Jangoikoaren ganako eta enganako lealtasuna baino. Bai, zure borondatua onartu eta egin gura dugu. Ezinbestekoa dugu jasotako dei eta bokazioaren arabera bizitza. Maitatua gara. Beraz, maitatuz eta gure burua emonez erantzun behar dutzago. Aitari eta nahi arrebei ezin dira eta bereizi. Maitasunari esker honez erantzuten jako beti. Prestasuna erakutsiz jarduteko, eta geldirik ez egoteko denbora eta bizitza zelan pasatzen diran ikusiz. Salmoan errezau dugu, zeu zara nire jangoikoa, zeu gaitik goize altzaten naz, bedeinkatuko zaitut nire laguntasuna zarata, zure borondatea egin gura dut. Bere seme eta alabak bizia izan daiela, da jangoikoaren borondatia, bizia ugari, negar eta txakabe barik bizia eriotzaren gainetik, fedean aurretik izan dugu zan nahi arreba dagoeneko goazatzen daben bizia. San Paulok dinozkonez, ez dugu hildakoen zoria astu behar, eta ez dugu itxaropen bako pertsonalez atzekabetu behar. Jesus gugaitik hil eta biztu zala, eta geu be, aregaz biztuko garala sinesten dugulako. Eta horrek badau ondoriorik bizitzarako eta itxaropenez beteten gaitu. Bizirantz goaz, hauze da gure fedea, ez nagagoz ikusi gaitezen. Jangoikoaren izkutik bizirantz joateak barritu egiten gaitu une oro. Garrantzitsua astu barik bizi gara. Bidean goaz, argiak biztuta erne beti datorren beti agindutakoa beteten dauan. Jangoikori abegi egiteko prest, geldirik lo, jakoak dan emongo duzkulata. Konformez ezik, konprometitua egon behar dugu geure buruagaz, besteakaz eta bizitzagaz, hauza txarrak zuzentzeko eta bizitza askunderako eremu, jangoikoaren erreinua bihurtzeko. Jainkoal guztiun errukitzua, urrundu handik eragozpen guztiak, korputxez eta harimez. Geure buruaren jaube izanik, askatasun osoz zure nahi bete daigun. Eukaristia hastean, jangoikoren podeara agertzen da, errukitasunean, miserikordian, egunerokoan hasten dauan errukian. Horze gerrasegatik eskatzen dutzago jangoikoari, alde batera itxik, ezalago handik, zure txarroro, bide goki aukeratzen lagundi ezagun, gure osotasunak, korputzak eta harimak, bere zeruan, bere begirada finkatu ahal izan dezan. Jangoikoare emealaba garan eta gure bizitza garatu behar dugun gure aberria, zeruan. Lurran, zeru moduan egin behar dugu, eta ez aldrebez, zerua lur moduan. Begionez gure sakrifizioni. Eta gizu, hartu daigula parte fedea hundiz, oin sakramentu sospatzen dugun zure semearen nekaldian. Oparien gaineko otoitzonetan eskatzen dutxago janari, bere izetearen ezaurriko bat ontasuna izan daitela barkatu aurkesten ari gatxako zanari buruz begiradan ikusi ebana. Ogitar dau sakrifizioak horrela
Maitasun jangoikozaleagaz, hau da, maitasun osoagaz ospatzen ari garana erdiesteko. Sakrifizioaren ospakizuna, betiko bizitza ospatzera eroan gaitzan, Kristoren pasko misterioak bere osotasunaren ikustera garamatza, eta ez paseinoan geratuz, bariku santun geratuz, misterioaren amaiera giza ez geu, pasko gaubelako seme alabak gariarako. Berak, gure artean jaioaz, gizon emakume barrien gaitu kurutzean. Iez, gure pekatuak ezerestu ditu. Hien artetik biztuz, betiko bizia emon diuzku. Eta zugan aigonez, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu diuzkuz. Urtean zarreko domekatarako laugarren prefazioa, salvazioaren historioa. Prefazioetan gure salvaben historiaren etapak aurkizten ditugun. Izan be, Kristo guztiok salbatzera etorri da. Baina guztiok esaten dugunean, bakotzak berari buruz esan behar dau. Kristo gure salbamena, historian eskaintzen duzku. Horrezagatik guzti gaitik, jaiotzetik bertatik erakusten duzku, zein bideetara deitzen gaituen. Egunerokoan aragitan jauna prestau duzkun bidea ikusten ari gara. Eta berak, gu baino lehenago egin dabanez betiko bizitza da deituak gauden helmuga. Eta jangoikoak garamatzan lekuan zeruan bizitzeko bokazioa dugu. Edoia ez janariturik eskerrak emoten dituguz jauna, eta zure bihotzunari eskatzen dut zau. Sakramentu honetan emon bizkuzun Espiritu Santoaren indarrak iraundagiala gugan, eta emon digula ialtasunean bizitzeko grazia. Eukaristian bukatzean, otoitzak gogorazten duzku sakramentua doa sagradua dela. Jangoiko gandik sortzen den doaintza dela, eta gu ura artera deitua gauzela. Ala ez, bokazio moduan. Gure bokazioa onartzen dugu, ala ez dugu onartzen. Baina geuri da erantzuna, ez da lehenengo pausoa. Jangoikoa bere espirituaren bidez egiten duzkun dei hori danok bera egia. Eiren grazian jarrai dezagun da. Jangoikoaren seme alaba garanok ez dezagun ahuntz lurrean zeruko indari izatera, eta egotera garamatzan deia. Zindugu astu eta usedan nire desioa aste osorako. Jangoikoaren irudia izan, gure eguneroko bizitzan, aste hona izan.